Kaixo, gu gara Maren eta Laura. Eta sustantziaren bidaia landarearen barren esperimentua egingo dugu. Esperimentua egiteko ura. Biklabela zuria, kolorantea eta edalontzi bat behar dugu. Guk etxean egin dugu, baina horrela. Nenengo zipintzen dugu kolorantean edalontzian. Gero ipintzen dugu ura. Azkenik ipintzen dugu klabela. Eta uzten dugu, bi egun edalontzian. Bi egun pasatuta ikusiko duzue zuritik urdinara pasatuko dela. Eta posiblea. Bai, zurtoina hartzen du gura, baina kolorantea dauka. Petaloetara eramaten du eta horregaitik zuritik urdinara pasatzen da. Eskerrik asko gure esperimentua entzuteagaitik. Galdera bat, froga egin duzu etxean? Bai. Eta, aurkeztu, mesedez? Jarri duzu egin da, ez da? Bai. Nola gendituko zen? Bale, txalo bero bat, zonde?